aurrean genozidioa gertatzen den bitartean, argi geratu da Palestinako elikadura sistema suntsitzea Israelen estrategiaren erdigunea dela. Hilabete gutxi batzuetan, Israelek 2 milioi pertsona baino gehiagoren gozetea eragindu nahita. Gazaren aurkako eraso lazgarria biraketa gogorra eragiten ari da munduko iritzi publikoan eta mobilizazioa sozialean Palestinarekiko elkartasunean mobilizazioa areagotuz. Benetan uste dugu hor detzala benetako boterea. Herri palestinarraren erresistentzian eta elkartasun globalaren mugimendu gero eta handiagoan. Israelen aurkako boikota, desinbertsioa eta zigorrak antolatzen eta deitzen jarraituko dugu. Genozidioa berehala amaitzea eta baldintzarik gabeko sueten iraunkorra eskatzen dugu. Nola onar dezake munduak basekeria sionista hori? Gora Palestina erresistentzia! Gora!